izango dugu. Euskal demokrazia parte hartzailea, zuzena, urrekoa eta herritarra gure dogulako. Hobeto bizi gura dogulako. Bai esango dugu, hobeto bizi gura dogulako. Geure etorkizun ekonomikoa eta soziala erekitzeko burujabetza osoa behar dogulako. Lehen sektorian, industrian, sektore publikoen garapenean, lurralde kohesioan, osasun sisteman, finantza sektorian, zein politika fiskalean. Larrabetzuko Azpeitiarrak. Bai esango dugu, Geure hezkuntza sistema Euskal Herrian beharraren arabera, askatasun osoz garatu gura dogulako. oinarrizko mailetatik hasi eta goi mailetaraino. Euskal Herri librea gura dugulako. Lehenengo Euskal Errepublika independentea gura dugulako. Horregatik izango dugu bai.